zuen egin, Berutamendi itxaso zabal, eta landare gozorekin. Jainko liburuan da, zabalik usta irakurri, kondaira bat da, guztiona dena, denik bikainena, denen artean, entzuntu eta ikasi kondaira godena. Kondairari zederrena. Jesusen jaiotza. Orain dela urte asko eta asko, Israelgo lurrean, herria oso gertakari garrantzitsuaren zain zegoen. Elezahar batek zioenez, Jainkoak egunen batean errege berria bidaliko omen zuen. Babestuko zituena, bakea emango ziena eta herriari askatasun handiagoa emango ziona. Noiz etorri behar du errege berriak, gure gurasoek, gure aitonamonek, gure aitonamonen aitonamonek etorriko zela agindu zuten. Etorriko dela esan dute. Bai, baina noiz. Herodesen jauregian ere, zain zeuden. Bizkorrago, bizkorrago! Noiz iritsiko ote da errege hori guregana? Ze esan duzu? Ez errez. Debekatuta dago horretaz hitz egitea! Ogia eta ura besterik ez duzu jango eta edango datozen 30 egunetan. Ez, 50 egunetan. Ogi lehorra bakarrik. Eta 4 urtanta egunean besterik ez. Ez, egunean 3 tanta izan daitezela. Eta zu, zeri begira zaude? Egun batean, Nazaret herrian, Maria izeneko emakume gazte batek bisita harrigarria izan zuen. Aingeru bat. Zerazu? Ez ikaratu, Maria. Gabriela aingerua naiz, berri honak ematera etorri natzizu. Berriak? Niretzat? Jainkoak zu aukeratu zaitu munduko emakume guztien artetik bere semearen ama izateko. Jainkoak ni aukeratu nauela? Nola liteke hori? Guztia dezake Jainkoak. Semea izango duzu, Jainkoaren semea izango da, eta zuk aurrari Jesus deituko diozu. Jainkoak agindutakoa beteko duzu. Mariak Jose izeneko gizon bat maite zuen. Gau batean, aingeru bat agertu zitzaion Joseri ametxetan. Jose, Jainkoak asmo ederrak ditu zuretzat eta Mariarentzat. Mariak Jainkoaren semea izango du. Jainkoak iragarritako erregea izango da. Emaiozue Jesus izena eta zaintzazu Maria behar bezala, haurtxo erregea etortzen denean. Maria. Maria. Jose. Jainkoak aingeruak bidali dit aurraren adieraztera. Maite zaitut, Maria. Nik ere maite zaitut, Jose. Handik gutxira, Maria eta Jose ezkondu egin ziren. Garai hartantxe, Cesar Augustok Erromako imperio osoko enperadoreak, bere lege eta agindupean bizitzen jende guztia zenbatu nahi izan zuen. 25, 26, 27. 682 biztanle daude Hebronen, eta 829 Jerikon. Gehitu zerrendari. 28, 29, 30. Nekatzen hasi naiz, bidali morroiak imperioan barena nire mendekoak zenbatzera. Herritar guztiek beren jaioterrira joateko agindua jaso zuten, bertan zenbatuak izan zitezen. Josek Maria Belenera eraman behar zuen, han jaio baitzen Jose.
oso urrun zegoen ordea. Barkatu hartzaina, oso urrun aldago Belen? Bide luzea duzue, 100 kilometrotik gora bai. Lasai, Maria. Lasai nago. Zurekin seguru nago beti, Jose. Ikusten duzuen bezala, Maria haurtxoaren zain zegoen. Eskerrik asko. Jainkoa zuekin. Baita zurekin ere. Egunez, kilometro mordoa egin zuten. Bide erdia baino gehiago egin dugu. Ziur nago berehala iritsiko garela. Tori, Maria, ura freskoa dago. Mil esker. Egarria jota nago. Gauean zerupean egin zuten lo. Biharamun arratsaldean, seinale bat ikusi zuten. Belenerako 5 kilometro eskas geratzen zen. Ia iritsi gara. Berehala izango gara ostatu egoki batean. Gau hartan ordea, Belen bidaiariz josita zegoen. Non afaldezaket, lagun? Non da ostatua? Non ema dezaket gaua. Arratsaldeon, esango diguzu zein den ostaturako bidea. Jakina, hartzazue biderik laburrena. Zoazte kantoi honetatik, gero muñoraigo, han aletegiaren albotik igaro, eta jo eskuinera, gero ezkerrera, gero bitan eskuinera, gero bigarren ezkerreko kalea, gero eskuin, ezker eta antxetako. Mil esker? Ez horregatik? Non? Barkaidazu, baldakizu ostatua non dagoen? Noski, kale honen amaieran duzue. Benetan? Hortxe, bai ondo. Mil esker, neskatza. Ez horregatik, jainkoa zuekin. Baita zurekin ere. Guk uste baino hurbilago. Iritsi gara. Bai? Ez bultza. Gela bat nahi nuke emazte eta biontzat. Baita beste guztiek ere. Jende gehiegi etorri zaigu gaur. Senarrak baietz eta baietz esaten die guztiei. Guk sukaldean egin beharko dugu lo. Egunetako bidaia egin dugu ordea? Ze arraio gertatzen da hemen? Gela bat nahi dute besterik ez. Sentitzen dut, ez zaigu txoko bat ere libre geratzen. Nire emaztea oso nekatuta dago. Oso urrutitik etorri gara. Bai, beste hoiek guztiak bezalaxe. Baina nire emaztea erditzeko dago. Esango dizuetze egingo dugun. Badugu ukulu bat torratzean, animaliaz beteta dago, baina babesteko telatua behintzat izango duzue. Kale gorrian baino goxoago eta seguruago egongo zarete bertan. Mila esker, gizon zintzoa zara. Zatozte, erakutsiko dizuet. Itzarete bakarrik egongo hemen, ez. Hemen eroso egongo zaretela uste dut. Ezin dizuet besterik eskaini. Eskerrik asko. Asko eskertzen dizugu. Ea, presta dezagun guztia. Gauza zoragarri bat gertatu zen. Aurra jaio zen. Jainkoaren semetxoa. Aurrari deituko diogu. Jesus!
Mariak eta Josek asko maite zuten haurtxo jaio berria. Bildu egingo dut, goxo eta eroso egon dadin. Iriaren azkan jarriko dugu, Jesusek hemen egingo du lo. Eta horrela, Jesus haurtxoa aska hartan ipini zuten. Maitasunaren beroa zinguraturik eta munduko bazter guztietara aurraren jaiotzaren berri ona zabalduko zuen Jainkoaren zaintzapean. Gau hartan, Belenetik hurbil artzainak artaldea zaintzen ari ziren. Zergatik usten dituzu zure ardiak esna gau osoan? Lo egin behar dute? Nire ardiak, hori zurea data eramazu zeuk lotara. Nien naiz ardi horren bila joango. Hartzazu zeuk. Zeukatu. Zeuk. Ara, ez da intzaila ere, itzegiozu goxo eta zeure ganatuko duzu. Zer diozu? Esaiozu lotara joateko. Aizu ardia! Zoaz lotara! Zatozona arditxo maitea, lotarako garaia da. Zatozona, berehala! Agur denoi. Ez ikaratu artzainok. Zorioneko berri onarekin natorkizue. Gaur gauean gauzen eder bat gertatu da. Hemen Belenen, Jainkoaren semea jaio da. Kristo gure jauna da, Jainkoak bidalitako erregea. Jesus du izena. Eta askandako jaletan bilduta. Aska batean? Zoazte ikustera. Oraintxe bertan, munduko egunik zoriontsuena da. Antzaperuan jaunari, bakean urrean. Aleluia! Aleluia! Erregira aska batean, eta hemen Belenen, Jauregi batean jaio behar luke. goazen herrira eta ikustagun aingeruak iragarritakoa. Goazen herrira eta ikustagun aingeruak iragarritakoa. Horixe esan dizut ba. Orduan goazen hari. Hortik. Nora zoaz, gera zaitez besteekin. Ez aldizut dituzeko esan. Ongi, baina zin soportatu gero. Ardia. Aingerua zuzen zegoen, begira. Hemen dago. Kaixo lagunak? Zerk ekarri zaituzte ona? Jainkoren semea ikustera etorri gara. Aingeru batek hemen dagoela iragarritiko. Gero aingeru batzuk aintza jaunari eta bakea lurrean hasi dira kantari. Aingerua kaska batean dagoela esan digu oialetan bilduta. Hau bezalaxe. Egia da. Aingeruak esan dakoa egia da. Jainkoaren semea, erregea aska batean. Mariaren bihotza, zorionez bete zen artzainek historio hura kontatu ziotenean. Bazekien aur jaio berria Jainkoaren semea zela. Bitartean, ekialdeko lurralde urrunetan, izarrak aztertzen zituzten jakintsu batzuek, izar berri bat ikusi zuten zeruan. Baina hau ez uste. Jarraitzen badiogu errege berriaren ganaino eramango gaitu. Errege berria, iritsi da azkenean, izarra da seinalea. Beraz, jarraitu egin behar aldiozue. Bai horixe. Jakina? Bai, noski. Izarrari begiragoaz, ura gidari aurrera nahi dugu segin.
Zuzentzen gaitun tokira, bertan baitago aur aukeratua. Izar argi, biztiratu, bake dirdain, tametzen zari, diz-diz, diz-diz, diz-diz gauean, tameta egia egin da lurrean. Gelditu da gure izarra, aurra dugula, argita indarra. Pozikoaz bizitzara, haren jaiota, oiukatzera. Izar argi, diztiratu, bake dirdain, tametzen zari, diz-diz, diz-diz, diz-diz gauean, tameta egia egin da lurrean. Izar argi, diztiratu, bake dirdain, tametzen zari, diz-diz, diz-diz, diz-diz gauean, tameta egia egin da lurrean, egin da lurrean. Zoazten mendebalderantz jakintxuok, eta ekarri guzue guztioi berri ona. Horrela beraz, jakintxuak bide luzea egin zuten ekialdetik. Izarari jarraitu zioten beti begi bistan zutelarik. Nora eramango zituen ziur ez zekiten arren. Begira, izarra Israel gainean dago. Goazen Jerusalenera erregearen jauregira. Han egongo da errege jaio berria. Barkaidazu mesedez gorentasun hori, sentitzen dut zu esnatu izana, baina oso gauza arraroa gertatu da. Esaidazu oraintxe bertan zer den, eta hobe duzu berri ona izatea edo espetxera bidaliko zaitu. Bai, jakina gorentasun hori, gauza da ekialdetik jakintxu batzuk etorri direla. Bai, eta? Erregea ikustera etorri direla diote. Zer daitezela ba ona. Errege jaio berria ikustera etorri direla diote. Zertaz ari zara ordea. Atzo goizean jaiotakoa naizela uste aldute. Beste errege bat izango da agian. Beste errege bat? Txorakeria, zentzugabekeria. Nola izango da ba beste errege bat? Eta beste norbait errege dela esaten ari bada, non dagoen jakin nahi du. Damutuko zaio, ederki damutu ere. Bai gorentasuna, jakina gorentasun hori. Baina ze esango dien nik ekialdeko jakintxu hoiei. Alferrik etorri direla, ez? Itxaron pixka bat. Deitu nire aholkulariak, eta bizkor. Aholkulariak! Aholkulariak! Zatoze! Bai gorentasunari? Zer dakizuzuk errege jaio berriari buruz? Jaio alda ba? Norra raio jaio da? Erregea? Neu naiz erregea! Beste erregea zari gara. Ze beste errege? Zeu kaipatu duzuna. Ni kaipatu dudana? Ez dakite zertxo ere inolako erregeri buruz, zuek guztiok bai, zuek baduzu errege horren berri. Zergatik ez ditinor jakinerazi? Ez ditinor kezarresaten. Ezkinekien dagoeneko jaioa zenik. Nor? Errege jaio berria. Ederki. Hain, burutsuak eta azkarrak bazarete, non dago errege jaio berri hori? Ba, elezarrek Belenen jaioko zela diote. Zurrumurruek hori diotela diozu?
Alde hemendik. Ekarritzazue jakintxu hoiek ona oraintxe bertan. Nork esan dizue gelditzeko? Jarraitu haizea ematen, eta beste guztiok, itzuli lanera. Gorentasuna, ekialdeko jakintxuak aurkezten dizkizut. Herodes erregea, errege jaio berria ezagutzera etorri gara. Nork esan dizue errege berria jaio dela? Jainkoak zeruan ipini duen izarra ikusi dugu. Izarra? Jainkoak ipinia? Oso izar ederra. Izar distiratsua. Jainkoaren seinale. Izarrak errege berriaren ganaino ekarriko gintuela uste genuen. Gurtu egin nahi dugu. Errege berri hori ez dago hemen! Eta non dago orduan? Belenen omen dago! Egia esan, enago oso ziur, hau da. Haren bila joan beharko zenukete agian, bai. Niri bosta xola, zoazte eta saiatu aurkitzen. Eta aurkitzen duzuenean, esaida zuen ondagoen. Neuk ere errege berria gurtu nahi dut eta, bai horixe. Tira, nahikoa da! Jakintxuak jauregitik irten zirenean, zerura begiratu eta izarra ikusi zuten berriz ere. Begira, Hortxe dago. Belen gainean. Jakintxuek izarrari jarraitu zioten Beleneraino. Zatozte gurekin. Zatozte guztiok, goazen errege jaio berria ikustera. Eta han hain justu, aska gainean zegoen izarra. Jakintxuek orduan jakin zuten leku zuzenera gidatu zituela. Urruneko lurretatik etorri gara. Errege jaio berria gurtzera. Sar gaitezke? Aurrera. Aurra jaio dela jakin dugu. Izarra ikustean. Bidean zehar jarraitu diogu gonaino. Opariak ekarri dizkiogu. Jakintxuek Jesusi urrea eman zioten eta usain gozoko lurrina eta intzentsua. Eskerrik asko. Eskerrak zuri, erregea gurtzen utzi diguzulako. Eskerrak jainkoari ere, bere semea gugana bidaliz, zoriona eman digulako. Aintza jaunari, gora gure errege berria. Aintza jaunari, gora gure errege berria! Jakintxuak ez ziren inoiz itzuli Herodes erregearen gana Jesus haurtxoaren berri ona ematera. Guztiek pozaren pozez jainkoari eskerrak eman zizkioten bere semea bidali izanagatik, munduko errege berria.